Irumendi telebista, mendiaren sortua, beti zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, mendialdean sortua, beti zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo, guk Iker eta Amal gara. Gaurko telesaioari hasiera emango dizuegu. Saio honetan gure lagunek hainbat gauza erakutsiko dizkigute. Amal, nor da aste honetako irabazlea? Lehenengo mailako Brian, zorionak! Hasteko, Izarnek eta Laurak etorkin bati egindako elkarrizketa aurkeztuko dute. Ondoren, Pedrok eta Unaiak gobernuz kanpoko erakunde ezberdinei buruz hitz egingo digute. Gero, Nur eta Ikram Marteri buruz arituko dira. Jarraian, Junek eta Maik multinazionalen hainbat aholku emango dizkigute. Amaitzeko, Ekainek, Udanek eta Nerrek txiste barregarri batzuk kontatuko dizkigute. Disfrutatu ezazue! Kaixo, ni Laura naiz eta gaur Afrikako neska bati elkarrizketa egingo diot. Bere izena Aiana da eta duela 2 hilabete Afrikatik etorri zela. Europara etorri da eta bere familia eta lagunak utzi izan ditu. Aiana, Afrikako zein herrian bizi zinen? Ni Malin bizi nintzen. Argazki bat? Hau da Malinen argazkia. Zergatik etorri zinen Europara? Malin bizi nintzen tokian ez egolako urik eta janarik. Malin herrialdea oso pobrea zelako etorri nintzen Europara. Eta gainera, guda asko egoten ziren bertan. Argazki bat erakutsi alduzu? Bai, hau dira Malinko gudak. Nolakoak ziren gudak? Gudak ziren bortitzak eta arriskutsuak ziren. Jende eta animale asko hiltzen ziren. Zenbat pertsona joaten ziren borrokatzera gudetara? 1000 pertsona joaten ziren borrokatzera. Nola etorri zinen Europara? Ni patera edo itsasontzi txiki batean etorri nintzen Europara. Ze polita zure koilarra, nola egin duzu? Eskerrik asko, Aiana. Adi aurrezkuntza, ona hemen zuentzako galdera. Nondik etorri zen Aiana? Adi aurrezkuntza, ona hemen zuen galdera. Nondik etorri zen Aiana?
Kaixo, gu Pedro eta nahi gara eta GKI batzuei buruz hitz egingo dizuegu. Egun hauetan, inguruko klaseetan talde ezberdinetan jarri gara, eta talde bakoitza GKE bat landu dugu. Pedro, aldakizu zer den GKE bat? Ez, zer da ba? GKE izkiek gobernuz kanpoko erakundea esan nahi dute. Gaztelaniaz ONG. Eta zertarako sortu dira? Planetako arazoa konpontzeko sortu dira. Gu erakunde hauek lantzen ari gara. Lehenengoa. Greenpeace, natura zaintzen du. Bigarrena. Gurutze gorria, pertsonak lantzen dugu. Hirugarrena. Bikoitza animaliak babesten ditu. Eta beste bat? Save the Children, haurren eskubideak babesten ditu. Pedro, eta azkena? Mugarik gabeko medikoak, laguntza behar duten tokietara doazen medikuak dira. Eta unai, zenbat gobernuz kanpoko erakunde daude munduan? Munduan 10 milioi GKE, baino gehiago daudela kalkulatzen da. Eta 1,5 milioi inguru estatu batuetan daude. Kontatu dizueguna interesgarria izan dadila espero dugu. Adi bigarren ziklo, hau da zuentzako galdera. Ze gobernuz kanpoko erakunde lantzen ari gara 5. mailan, gutxienez 2 gobernuz kanpoko erakunde esan. Adi bigarren ziklo, hau da zuentzako galdera. Ze gobernuz kanpoko erakunde lantzen ari gara 5. mailan, gutxienez 2 gobernuz kanpoko erakunde esan. Chiquita, man, you are the queen and I'm the king. Chiquita, Chiquita, I know you really, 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 I really, really love you. And remember, there is a life for you to live. Yeah. Because a lover is a cleaner and a lover is a pure. Love is a thing, no doctor cannot cure. Let lover come, yeah. Azúcar con Joan. Usai mena da torki. Kaixo, ni Ikram kazetaria naiz eta gaur Nur ikertzaileari elkarrizketa egingo diot. Kaixo Nur, atzo zure espaziontzia Marten egon dela telebistan agertu zen. Hori egia da? Bai, egia da. Ontzia egiteko urte bat eta 24 egun behar izan nituen. Eta zertara bidali zenuen espaziontzia? Marte ikertzeko bidali nuen espaziontzia. Eta espazioan bizitzarik aldago? Momentuz ez da bizitzarik aurkitu. Eta zergaitik dela uste duzu? Ziurrenik bero gehiegi egiten duelako. Zenbat gradu daude ba? 3 gradu daude, eguzkitik gertuen dagoen 3. planeta da. Adi 6. maila, zenbat gradu daude Marte? Adi 6. maila, zenbat gradu daude Marteen? Gu, Juneta Piruleta eta Maieta Galleta gara! eta gaur multinazionalei buruz hitz egingo dizuegu. Enpresa hauek multinazionalak herrialdeetan dituzte egoitza nagusiak, baina ekoizpen edo fabrikazio prozesua mundu osoan zehar dute sakabanatua. Gehienetan 3. munduan zeinek kalte handia eragiten dieten. McDonald's,
nazkagarri hauek, baina jakin ezazu hainbat oian hektare zuntzitu direla behientzako belardiak atontzeko. Samsung, erosi ezazu mugikor kakao, baina ez abaztu autostripuko, partaideak esplotatzen dituztela. Coca-Cola, erosi edari azukredun hau, baina jakin ezazu Filipinaseko lantegitan aurrak lanerako erabiltzen dituzten. Nestlé, erosi marka raro hau, baina ez abaztu... baina ez abaztu hirugarren munduko beraien langileak oso egoera txarrean lan egiten dutela. Elektronika, erositzazue aparatu elektronikoak, baina jakin ezazue hauen fabrikazioa Afrikan dauden guden erantzule dela. Hau den azaldu ondoren, zer egin aldugu hirugarren munduan egoera hobetzeko? Multinazionalei indarrak kentzeko multinazionalen produkturik ez genuke kontsumituko. Adi lehenengo ziklo! Hona zuen galdera! Gutxienez izan 3 multinazional! Adi lehenengo ziklo, hau da zuentzako galdera. Gutxienez 3 multinazional esan. Gitarra! Lover is a cleaner and a lover is a pure. Love is a thing, no doctor cannot cure. Let lover come, yeah. Azúcar con Usai menara torki, zungame, zaren bezan txikita, izane, besoetan nahi zaitu, lehen bailen, taloa gauaren zabala, zuniretzat, nizuretzat egin nahi zara, sentina zazu. Kaixo, gu Ekain, Aner eta Udane gara, eta orain txiste batzuk kontatuko dizkizuegu. Espero dugu zuen gustukoak izatea. Emakume bat medikura joan zen. Orain duela, aste bete ez dut, ez edaten, ez jaten, ez talorik egiten. Zer uste duzu gertatzen zaidala? Goze, logura, eta egarri zarela. Zerri buru hori eman altzen idake? Gizon bat, aragitegira joan zen. Zerri buru hori eman altzen idake? Ez gizon ez, hori ispilu bat da. Nik zuri sudurra moztuko banizu, zer gertatuko litzake? Orduan ez nukela ikusiko. Sudurretik ikusten alduzu ba? Ez, baina sudurra moztuz gero, non sostengatuko ditut eta aurrekoak? Altxata dagoena tuntua da. Bani esartzen naiz. Ni ere andereño pena ematen didazu. La chiquita, chiquita. Baby, hartu izabuka dudan, I like how he's roaring. Taberna ilun batean, I spend so much time. Bero uki gotza, I going home.
izan da guztia, espero dugu zuen gustokoa izana. I'm the king. Chiquita, chiquita, I know you really, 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 I really, really love you. And remember, there is a life for you to